Fraktura, hemen gaude berriz ere, naiz irratitik zuzenean, zuekin, Iker Lasaola! Opa, Beroni! Ongi etorri! Bueno, ongi etorri denori gudari, segundo narratzaldeon eta Gabon! Oingoan, esto es San Jalons, Ez de San Jalons. Momentu dira, murre, mundu toso gazteak edo 40 principaleseko esatari bat ezagu. Bueno, txatxi piruli pasagu da txatxiz bat piruli behintzat. Bai, nire ziazki zerrano eta hau ez da sautrela, baina igual dauz. Txatxi piruli pasagu da txatxi bat piruli behintzat. Eta Vladimir Putinek Patin. Hola, Vladimir. Pati zati. Hola, irakorten dalako. Patietan ibilen dalako. Vale, bueno, Patinek esan eben moduan, aurreko baten, antzulan, bernetegira fanzan, gonbidatu. Bueno, horre, zineforum batea. Eta hartan zen emona, Gorriontzu Lastana. Bueno, hasiko gara, aurkezpenak ingo jugu, eta ero komentoku gauza bat hemen komentekiko biharra dauen. Zeben istripu bat egon da. Bai, istripu bat egon da. Eta hortaz berbaiteko, eskumatik hazitia gure hola hartako listorra Potene! Apa, Potene! Hola, Potene! Apa, Arratzaldeon Euskal Herriai, eta gero Gabon, Ipar Euskal Herrikoei. Hori da. Eta Europako Ipar hemisferioari. Noski. Arratzaldeon. Bai, horri beste... It's another thing. Hene eskerraldian hemen Parkin Aventuran galduzan LH bosgarren mailako ikaslea ja handitu da mutikotea gure maiatzaren bateko prekarioa aka Josu Zubia a.k.a. Hola Josu. Zer da aka? Aka da also known as Vale, ados. Akabo ez, Akatu. Aka. Vale, lortu da. Eta gero han potxonia zerbitzakera datorren gure Spetxek. A ver, hemen Potene problema badau. Dala, bost neuronara jaiten ez da biltzar ontan. Espetxek heldu. Potene zer mozio duzu gaur. Errespetua, Espetxek. Espetxek, gure patroi handia, Jesusen kompainia. Beitu, Espetxek bai. Zemen arazo badau. Arazo badau gaur egungo gizartean, ja, onarte zina dana. Honek emuten dau, pitilin bitzar bat. Non dago Itziar, non dago Sara, non dago Izar, non dago Olaia. Non dagoz. Eta hemen ze pasaiken da. Potene zer pasaiken da, hemen. Zeratik agetan gara beti bakarrik. Kiria faniken txaku? Bihurtu jendia. Ez da gurekin. Bizitza daukat eta hau urrengo programarako, gaur martxoak 10, ez da? Gaur martxoak 10. Bueno, uste dugu. Bueno, gure kalkuluen arabera. Kristo ondorengo 2024ko martxoaren 10. Gure kalkuluen arabera. Domeka egandea. Bai. Eta hemendik bi asteterako programa. Amabixak orduixak dira. Bai, bueno, de hecho ya, komentekin dut zuet ja. Hau itzaurrea da, Gero, aioko gara, Hau da, Andoni gainak idatzitako itzaurre bat, Bernardo Atxaga liburu baten. Esan nahi dut. Lucia. Bi aste barru, eta ulergaitz batzuta. Bi astetara, urrengo, bi aste barru dator, ezeintzu datoz, ez dugu komentauko, baina nien dator. Ezin naiz etorri. Bai, justo... Arazo bat eukidozu. Ez, denboran viaje bat inbet, eta tanato isonoia berriz. Orduan, bi aste barru, enaiz egongo. Bale, oi? Nire kalkulen arabera. Oso ona. Eta hilabete barru, bai. Egongo naiz. Baina bi aste barru egongo da hemen Itziar, ez da? Egongo da. Bai. Vale. A ver, ya, 3 minutu pasau da eta ondiok ez da ezer pasau. 3 minutu pasau. 3 minutu pasau da. No, Josu, baina bizitzau da. Happening. Eta 3 minutu pasau da eta, hostia, kabo en mida. A ver, baina eske beti ezin gara hiperestimulatutak. Egon, orduan. Bueno, guazen ja, guazen arira, guazen mamira. Gaurko pitilin bat da, gaur datorrena. Zehazki Malko taldeko SM drogia.
M personia. M. Malko dia bost. Orduan behar da M. M. Potene. Zein ja M. Zein ja Malko taldeko M. Guazen zure eskribapenakin, a ber. Ba, arrasatekoa da, Beitu? baina lotzagatik oinati erra dela esaten dau. Markeleriza? Ez. M. Magisteritza ikasi ostean, langabe, Tui Melody bikoteak kontratatu zuen beraien baxuxorlea izateko. Tui Melodik arrakasta lortuta alde batera utzi zuten Unai eta orain Malko taldeko popero lasaia sortu berri du. Beraien disko Pampox berria orkestera dator. Sartu baino lehen, bere ametsa peio reparatzen sinadura ipurdian tatuatuta izatea dela espimarratu dezaket. Ongi etorri, Unai Izura. Ongi etorri Unai Izura! Wow! Noten izen berriak ikasteko, kanta batekeko eskatu digute. Horrela gure gazteak festa giroan, azkarrago. Gabon edo ongi etorri Unai, ongi etorri egin ja. Gabon iparraldekoa, baina hau amabaitan emiteien da zuzenian. Así que, guardion ego Euskal Herriko gentiei. Ulertu kontzep. Bai, eta kaixo orokorrian fabrikako relebotara doian persona horre. Hori da. Ez dakigu. Eta txaldeon Europako gainontzeko herrialdeko, Bai, bueno. Unai, zer modu, zizura? Oso, no? Ondo? Bai. Hemen energiakin inbida berba, Bai. Venga, Unai! Venga, Ondo! Bueno, Unai, espetxek ikusi duzu, gertutik ikusi duzu espetxek, ze pentsatu espetxek, gertutik. Bueno. Intimida gukien dago, ezta? Bai, apurtxo, bai, Ixesatea gurozu... Oin dela bihazte, mehin agresiokuak sustau inzian. Bai, sustau inzian, espetxekekin. Zeuen, espetxek ez zeuen mikrofonoa baten aurrian. Euen, mehin agresioko baten onduan. Eta, hola, beiketan ontzala apura raro, eta... Julen eta zera apurrat inkomodo behintzat eusenan. Bai, espetxek pinua buaier lanak egiten, ezta? Buaier. Izura, netako pinua eta arrarua da, zenik ezogetan zaude gitarratik. Gitarran batea ebili ginen. Zuk, Malko taldian ze instrumentu joten duzu? Gitarri joten duzu? Bajua joten duzu? Bai, zua? Bai, zola txarra nahi Baxuzolea. Malko zenbat urte doia ja, talde moduan Izura? Urte martxoak amar da, Bai, urte eterazta egin. Urte eterazta egin. Beitu, gaztia. Bai, talde gaztea. Talde gaztia. Gazteek osatua. Euskadi gaztea. Gaztea, gazteentzako. Eta herritik errixendako. Herritik errixendako. Gainatia bien herria, bai. Oso, Izura, guruzu txubatxu zenbat edo? Ez dago gozia. Ez dago gozia, poten ez guruzu? Ez. Nik ekarri hau ni pagu dut, Bai, eso pagu dau. Gero bizum josuri, euro bat. Txinuari bizuma. Ez, hemen kanpoko tabernakoa herribera. Euskal produktua. Herribera. Bueno, a ver, guazen llama, mira, gure gaurko gaixa da Euskal Garraio Publikoa. Publikoa. Hori da. Publikoa. Ele beharrezkoa, bestela publikoa. Urtetan da, ez da, publikoagaz ez goa, senyora. Izura, zuk garraio publikoa erabiltzen duzu? Ja gutxi. Ja gutxi? Bai. Zaitxik, hori? Abolitu ino bizitzatik. Bai? Eta hori, ze ba? Abolitu inozu? Ez que pesa... Horario sorpresa, purtxo bat. Eta pereza, bastante pereza. Bai. Pereza. Sorpresa. Vale, Josu, nola ezberdin ju garraio publiko bat, Euskal Garraio Publiko bat. Begira, niko rusto dauela muga oso importante bat. Alde batetik, hau kabrroia. Hor dago alde batetik, garraio publikoa estandarra, ez? Euskal Herrixan kokatua. Bai, hau da, enpresa da izena funda Euskal Herrixan. Bai, adibidez, pues, autobuses David, eta holakoak, Ba, horrek... Eta horri zer? Horri dira, Euskal Herriko, garraio publikoa, baina ez dira Euskal garraio publikoa, bai? Davides. Ez. Josu alimaukan izena, bai. Oso jende, exactamente. Hor bota duzu. Igual aurreritzi txeki bat da, besterik ez. Ocho apellidos baskos, ez? Zergatik. Eta, hori, Euskal Garraio Publikoak izan beharko luke Euskal Herriarentzako egindako inbertsio bat, ezta? Claro, ze pasaien da? Euskal Herrian dauzela herri isolatu asko, Euskal Herrian dauzela
aieken ez garen leku asko, eta karo, eta beharko genuke... Euskara egin ez da leku asko dau. Exactamente. Bilbo esaterako. Parian dau, bai, autobus asko dau. Eta oinatin al revés. Hermanos Arriaga baita dau. Eta oinatin al revés, autobus gutxi dau, eta euskera bastante erabiltzen da. Aizue, garraio publikoa fuera euskara salbatzeko, Aizue. Beitu, hor badau korrelazio bat, ez da korrelazio bat dau, garraio publikoa eta euskararen erabileraren artean, ez da? Ados. Ez paitek, zure autobus markan enpresa favoritua zein ja? Beti dago debatea Bizkaibusa edo lurralde busan arteko kompetentziaz, zein jan hobiagoa. Zein jan hobiagoa, ez dakit. Ni beti... Hau da, galderia ez duzu erantzun behar, ez da? Oso ondo, Ez galdera, ez dut erantzun... Irizar zeleke. Irizar zeleke. Nungo galderen horren erantzun aina, autobus beharra nek izate euskotrena nire favorita, eusko izenako, eta ja... Euskalduna... Oso euskaldun, bai. Claro, ez, Euskotren, Hermanos Arriaga, ez, horregon leke asoziazio bat, hori izango zan Euskal Garraio publikoa izango zan, edo ez... Baina Euskotreni falta zaio Euskotrena. Itxatxia kolako. Osea, orduan, Euskotren da... Oso español. Exactamente. Ebro, ez da? Ebro zonaldekoa, izan leke berako. Bai, Ebrotibera. Euskal Herriaren islada garbi bat, ez? Euskotren. Bai, oso bizkaitarra, bai. Na, falta zaio. Iritakua. Hori da nire ikuspuntua, zadotena hemen, pos handiz, Pos handiz, txupatxuz batekin ahoan. Potene, herri busa, kontra alde o kontra alde? Utzik fatien alde. Bueno, txoen, kaldera botako dugu. Herri busa, kontra alde edo kontra alde? Contra alde, por supuesto. ¡Sintonia! ¡Ay, fallado! ¡Hemen dago! ¡Chon, berriz! Venga. Kontra edo alde, zuzen zaude. Bueno, ni oso ondo ez daki, Kontra edo alde, gu kontra alde. Contra alde, por supuesto. Contra alde. Marcosen jobretik, potene, herribusan kontra alde o kontra alde? Utzi fatian kontra alde, edo alde, zuzen zaude. Bueno, ni oso ondo ez daki, Kontra edo alde, gu kontra alde. Kontra alde. Inoiz ez du analizau kantu hau, hori, barriketan aztendan, tartian aztendan hori, mainukortan antza artesiat. Bastante hori, ahoskatu gutxi, esan gutxi. Baina ikono bat, mainukorta bezalan, ez da? Mainukorta biziri dago. Contra alde, por supuesto. Joder. Bueno. Justo ilzala, bai. Oin urte bat pandemia aurretik. Vale, bueno. Justo, Baina etzan pandemiaren biktima izan, ez da? Ez. Bueno, oso ondo. Postu daitezen. Izura, a ber, zu autobusian nun kokaketakoa zinean. Eskolako, eskursionetan nun kokaketakoa zinean. Irakaslian onduan marroi hori tokakin xatzun, edo marea hori zinen eta botaka poltziakin aurrian egoten zinen, edo atzia biurrik eritan, edo autobus erdialdian MP3a entzuten. Ni zona neutro erdialdian. Zona neutro? Ez... Aurrian pelotia egiten, esatzean gaizki jausten. Ez aurrian pelotia egiten, esatzean gaizki... Ostia, hori oso definizioa. Bai, sorionak. Sorionak, itxaloa dizurero. Bai, gustau xat. Hortan zu ekidistantia zinen, ez da? Europa ratasuna ezala. Nine erroia. Oso ondo. Izura, kontutxo bat, eta zuk autobusian kantuak erabiltzen zeben rollo, claro, hemen be, euskara, berandu eta motel. Ez, beti, el señor conductor tiene novia, eta ez, acele, horlako kantuak, heteropatriarkatua beti presente, aipatu behar dugu. Zuk orduan, horlako kantuak kantainen zeben edo ez? Bai. Eta zein zan zuen favoritua? Zein? Sí, oñate. Uy. Sí, oñate, es así. Unos van por rubias, otros por morenas, pero los de Oñati somos tíos buenos. Van por tíos buenas. Van por tías buenas. Lehenengo tías buenas eta bigarrena tías buenas. Bi vuelta usen. Jo, ese bat aldatu. Oia, a ver, olako gauzak ja ez. Vale, baina guazen utxune hori betetzera. Bai. Ez da, ilkutxa baten bezala. Orduan, utxune hori bete behar danez, guazen horren ordainak edo sortzera. Vale.
Vale. Josu, zuzera hemen musikagile... Bai, disko eta danako. Baina Josu da, gure kulturako Joseba Irazoki moduan, ez da? Ez da Instrumentu asko eta... Zenbat disko dakotzu, ja, eta. Paiasuanekin kontauta? Hombre. Sei. Bai, aso pero después. Paiasuanek kontau bari? Bi. Baina bi oso hon, Eta salmentak oso goki. Bikaina. Zero. Venga. Inbiu. Josu, ez izan humilla, 0 ez. Lau. Ez, apurtza geisha. Gurasua. A ver. Zer euki behar dago autobuseko kantu batek, oina euskaratuko duguna edo sortuko duguna euskara, zer euki behar dago autobuseko kantu on batek? Bi gauza. Alde batetik. Izan bida oso pegadizua. Bai. Eta bestetik, euki bidau pasaien da bienakin zer ikusixa. Ene kantak, esango dugu. Besarka da eman, eta hor... Hortu zer esaten moura al monte con el PNV. Con el PNV. Bokata, botas... Baina horren injarra, horren jarrerak... Bai, holako kantu bat. Bai, nigo guandako... Baina... Jo, eske, uen bat oso ona, kantain salasko. Oinatikoa. Para ser conductor de primera, acelera. Eta adibidez, hor. Gidariona izatekotan. Kontuz gidatu. Ze, bueno, segurtasuna bermatu behar da, ez? Bai, egia. Bai, ados nago. Bai, hori egin dezakegu, ez da? Ze, karo, imaginau hori dana, izura, imaginau, zuzarela autobuserua. Imaginau. Bai, eta guarela umiak. Eta gu umiak kantaiken, oinate, olako gauzak, edo esaten hori. Gidari izan nahi baduzu, kontuz gidatu. Ez que, karo, nada que ver. Ez berdina da. Hola kurra bat hartu zeike, gustoa. Txuri ordeinatik bueltan, txuri ordeinatik ja. Igual ya lo arte duzu. Bai. Sintonia horrekin... Bueno, esango dut, hori aldala. Vale. Izura, zuek Malkoko kantuak sortzeko momentuan ze prozesu jarraketan duzue? Jode, txori bat. Joder. Zerixo, apuntan ja. Ja tema salatu da guztiz, garre pulutia, galdera zerixoa. Hemen estimulu asko da. A ver, abeslari badako. Oslari badako, Osan da besten dago, Vamos. Hori da importantia orduan, hori. Hori importantia da. Gaur egun, bueno. Hor da letra. Pesamura. Dau, karo, from woman zuen kasuan, Maili. Maili. Letra dana beak iten dau. Abitu beak iten dau letra. Bai, oza, Maili izango zen txoferra. Txoferra izango zen Maili. Bai. Gero egoten dana, lehenengo asientoen, lehenengo filan irakasle honi ez dauna inoiz gazartia beti dauzutik obatuta, agarrauta. Hau da, pikin bat, ez da protagonista, baina da Antxo Pantza, esango dugu, ez da? Onkixoten Antxo Pantza beha da. Protagonista izan, eta gero dau frenarzo bat, eta isi gauzik da. Bai, eta gero egin dutzu hemen, ez pikin bat egin dutzu Leo Melet, bere ipurdixakin egin dutzu. Hori zein izango zen adibidez aldia. Nigo zeu... Ez, gure gitarra Anje. Anje izango zen. Anje, bikin bat isila, baina dana beti hauena kontrola ike, Anje duelde. Ekarten dau letrak, Mailik, eta konturatu orduko Anje ja, jazta musika egin jau. Ja musika egin jau. Eta ero beste danak atzeti goiaz. Alda moura. Osa, Maili izango zan pikin bat, karrozan doian, latiko joten doiana, Aile izango zan zaldixan nola bai, eta zuek atzien zuen zineak zuen, ez, pikin bat. Zuek pagia. Hor Sevillan iken, ez? Paseo txua. Oso ondo. Zipaioan lana. Autobusian atzeko partian dauzenak jaten, zartaka eta horrek. Eta atzeko partian dauzenak izango zinen bestiak? Bai. Inigo eta zeu? Ez. Zu izango zinen, esan duzu, erdikua, ez? Erdikua. Eta atzeko Inigo? Atzian Ander eta Inigo dauz. Ander bai? Ander ojo. Bai. Ander matrakua da, Ojo. Bueno, izura, kamerari begira esan zoze zure Malkoko taldekidieri. Asko maite dituzulako. Guazen momentu hau, emozio, zipristintzea, ez? Pikin batola emoziotik, barrutik, bihotza eraidaigun. Eta esan zure taldekidieri. Egixe esan mida? Bai, esan egixe. Hau zeixoa. Martxoak 10 gauz. Bai. Domekia da. Bixamonakin etorri naiz. Bai. Eta nire taldekideak
Bai. Kriston jentuzia dira, eta esan da danak, nik ezin jot. Atzo juar gaina, eta gaur konsekuentzia. Zer gara, indarrak alkartu eta gozen hauzira. Txispun. Kantu hau, Oso ondo. Izura, zu musikagile izatiaz aparte, kamarero honetan be ibil izan zara. Zerbitzari. Nabil. Zabit, ondi zabit. Izura, karo. Ondo palatzeko eta tope eta kabezatzeko kalan egoteko gu. Favorez, aurreko topaia zidatu nintzen dena. Ez dakit. Oste, bideo hori gure, favorez. Izura, ze antzekotasun dako bajista izatia, ze antzekotasun dago bajista izatia eta kamarero zerbitzari izatian artian. Berdintasun. Bai. Zukor be, zerbitzatu behar duzu, ez da zerbitzatu behar duzu. Bai. Garraio publikoa mura. Bai. Dana lotuta. Lasai, ez oso okurri arte, bera mugan esilik izura. Jode, txori bat. Dinamismoa, a ver. Bai, Barkatu. Bota izura, ez da sepa zeien hemen. Bi Ez beti rolak- dako hemen imaginau. Bi rolak dia sobran dauzenak. Hombre, izura, a ver. Hombre, bajua ez da autoestima entzuten. pikin bat. Ez da entzuten. Bajo ez da entzuten? Bai. Bajo entzuten da. Belarri hona dakonak. A ver, hemen guazen hemen debate bat eraikera, eskuine galean, esaten dagoenak, bajua ez dela entzuten, ez dagoela ezertako balik. Bajua. Eta ezker egalean, espetxek eta Josu, esaten dagoenak, defendekin dagoenak, bajuak badakola bere papel garrantzitsu bat. Hasiko da, botene, favorez. Bajuan kontra. Kontra, beti kontra, a ver... Baina debate, arroio egon isilik, netxandia Hori da. Netxandia da. Bajuan ze, bakarrike pum. Hori da. Ez da apresiaiken. Ez da apresiaiken. Baju jole ona, baju jole ona... Ez. Txoin, hor dauz hemerotekak. Lasai, a ver, Josu, zer gotu zateko? Josu, zer gotu zateko? Nidakote esateko. Josu, ez fanortik. Gurot berbai, ez bestela azkena torreixo. Ordo zemeroteka. Zutituta banoia. Ordo zemeroteka. Ez jarri nervioso, Josu, ez jarri nervioso. Eskusinda. A ver, zati zauz alde, zati zauz baixuan alde. Ba, ondo... Ezinekin berba. Ez uste jaeten berba A ver, Gurotelako, Chupatxosa ze. uste otelako, a ber, entzun. Bajua da oso importantia, bajua. hain zuzen ere, emute xauelako danari, oinarri. Bueno, esan da buena. La base Bueno, esan da buena. Bajo, Zue badakitzue oso ondo, azten daren gitarra bakarrik, la, eta repente azten daren ia, bum, esaten duzu, ez da? Hori zer. Ez, vale, ez. Bajo inberbaz ez ga animalixak. A ver, espainak. A ver, zeatik bajoan alde. Lehenko, eskerrik asko nire txanda mutatik. Barkatu, espainak, denporia fan da. A ver, potene. Zeatik bajoan kontra. Esan do, nik oine... A ver, lasaiuseke, favorez, lasaiuseke, ez ga animalixak. Vale, ordo zemerotekak, potene. Zeatik bajoan kontra. Arabako Guardia Zibilen komandantziara deitu duzu. A ver, zeo se aporta eixe borduan kantu hori. Bai. Noski. Neser. Eske... Vale, izura, nik hemen egisa esan da, ez dut ikusten zure partidik gogo asko bajista izanen jarreketako. Bai. Esan duzura da, bajua kendu eskero, igual jarrekiko bela aurre musikataldia. Bai, hori bela da. Baina... Tui melodik ez. Baina etzen egongo fondoko. Bai. Faltako xakon, hain zuzen ere hori, esan dutena, oinarrixa osotasun hori. Claramente. Osotasun hori faltako txakon, ez da? Sonido envolvente. Sonido envolvente. Zuek, ensaiatzen dozuen azteko eta behin? Bai, oin bai. Noiztik? Oin bai. Galdera ora. Galdera, Diskoa preparatzen hasi ginen. Bai. Kontzertutara ensaiatzen gabe, baina gutxi. Gutxio. Izura, zuko inbeste musika instrumentu eta aukeratuko bazeben? Ze instrumentu aukeratu zeke? O igual elektronika. Igual hori da. O igual, ikusten duzu zure burua adibidez, igual aguak iniken kontzertu duten eta hor trompetean ikan Niño korneta hor. Hori niño korneta. Txartel batekin hor. Zer brutala da, Ma, aldera hona, Bai, zein ingo zen, venga, bota.
Igual trompetia, Trompetia igual. Elektrotxaranga montau. Trompetia? Buah! Esaneke gauza bat? Elektrotxaranga. Elektrotxarangan, inguruko, fanezenian, hau, esan dut zuet, fanezela tabernara, Ribera tabernara, berostera. Entzun hori betxaranga. Sartu naiz, eta txaranga bat euen. Eta? Ta ni tortilla eskaketan, eta hasi da... peña, lasai taberna barruan gauz. Ja. Ba, bueno, pues horra hasi dia. Oso, igual sketch bat zan, Josu. Igual gag bat zan. Igual Beatriz egiza bale buen hortikak batik. Ebarkatu, jarriko idazu tortilla hogita artean, eta... Baina, tortilla... Txakakin, eta... Eta kipulerekin o gabe? Betakit. Betikin. Hain gutxi importados. Betikin. Bai, oso galdera... Eski, bitu, horregia betian y molesto ezten galdera monta. Rollo, iken otzuenian testo eta venga. Bai, kolakao neskuik. Tortilla kipulegin o kipulegari. Coca-Cola edo Pepsi. Mendixa o ondartza. Beti olako. Uda ganegua. Uda honegua ez dozu. Se. Barkatu, zure ustez olako galderak benetan definikera erbaten zau Bai. noroien personalidadia. Ez. Bai. Borratik. Bai. Igual bai. Igual Sagitario balimazera igual. Sagitario balimazera igual. Sagitario igual. Sagitario. Bueno, guazen diskoari buruz berbaina aurretik izura ja martxoak 19 urtengo dana, ezta? Efectivamente. Baina 10 segundu estian bakarrik promozen egiteko. 10 segundu. Promozen egiteko. Bueno, nik aldera bat baino gaixo engo Malko jarriko, bale, momentu baten. Malko jarriko zu. Bakotzu. Ke cabrón. Puta. Hau etxan. Proba txikitzoa. Bueno, horret txikitxo bat. Gente que está Inguna da... Mila moduzan. Inbiu osmosi, ariketa. Bai. Astero les. Astero ikendu. Espetxekeri, osmosi, espetxekeri, fijo, begira gehatu. Izura, ikusizu, aurreko programak. Ikusizu, ezta? Jakitiko zedan, osmosi. Bai, ezta, Bai. Bueno, osmosia da, espetxeki begira egotia, fijamente, eta beak barruan dako energia hori injarra hori, argi izpio hori surgat. Guk surgatu. Ketan zaiaketia, hori da. Esto es lortu, ez? Esto es lortu. Bai. Momentuz gutxi. Momentuz ez, hemen joak hemen nago. Hau geixau da aktitudia emaitza baino. Venga. Bai. 3, 2, bat. Eta bat. Bai, nik bibe bai, Igual tximileta batzuk, oso sentiu dut, igual Galmonte erizada. El PNV. Galmonte. Bueno, izura, a ver, oin urtetekotan dagoen diskuan titulua zein ja? Esan ez direnak. Esan ez direnak, eta zeintzu dia, esan ez dian gauzak eta esateko dakutzen gauza horri diskuan. Entzun? Pagaba 12 euro? Hombre, izura, baina promo pikin bat. 12 euro? 12. Bueno, merkia. Bueno. Merke. Ezema kantu? 10. Orduan, bat koma 2 euro kantuko. Vale, hortxe hori. Ondo. Propo badakot. Zer da, autobus baten barruan, esan ez direnak, edo Zondo lotuta. Hombre, claro, etenga behar, Inez. Berriz gara voltau gara. Horregatik. Arraroa. Osea, hori da, ulertu da, ezta? Zer gauza da esatzuena esan noizbait autobuseron batik. Edo zer esatzu esan autobus baten barruan besten bateri. Edo beste garraio publiko baten barruan. Nik badakot, autobusero esan esaten gauza bat, bada espada, egon noizura. Hau zanprurra doia? Hori tipikoa da, no? Hori oso tipikoa. Bai, a ver, konfirmeiteko zure elmugara doian, galdeketia, bai. Importantia da. Se duda asko que soiaz. Ni kontrako ez nabil, esaten ez dianak, Bai, askotan ez da zuzaten hori. Askotan ez da zuzaten hori. Eta gero, erketa zara... Bai, apur bat lotzatik edo... Lotzatik eta, hostia, hau ez da nire autobusa,
Lotzagatik edo konfiantza... Ezagatik. Ez ezagatik, gehiagikeriagatik. Bai, izan duzu, bueno, baina bai. destinoak eruango nau nun baitera, ez? Igual hori behor dago. Bai, kontuz ibili da autobus hori zer esan, ze gainera dau kartura zen dagoena, ez hitzegin autobus gidariari. Baina gero, lehenengo... Bai. Ez distraiteko, eta gero istripuak saiesteko. Baina, beti dauz, ixe egunero autobus hartzen dauen, o garraio publikoa hartzen dauen jentia, ba, lehengo filan jasartzen da, ez auketan daue txoferra, eta eurakin barketan hiltzen dian. Bai. Torreri zer, fusila. Guillotina. O grabau, eta denuntzia. Teleberriraldo. Nigo guanakot, boda batetik bueltan, aspaldi fanintzala boda batera. Bai. Eta, bueno... Eskonduta zauz orduan, Josu. Ez. Vale. Josu eskonduta prekaritate. Benke, bai, hori bai. Eta dirula. Eta bai, baina. Eta orduan hor, dau mikrofono bat. Ondiok ez du inberroa mikrofono horren inguruan. Ez. Eta bai, ez dago leño ondo regulauta. Ez dago leño ondo regulauta. Betis mi francés solo con francés. Por lo menos la esto iritsi como va. Tu me pillará. A ver, vamos a bajar o tu futik. Hartu arnasa. Bai, da oso markatu Xabi, automikrofono batek. Osea, se kostaien da, ez? 5 euro gehiago gastau eta apurtxo bat ondo mikrona. Bai, sin estarreko obvia. Hola con micro. Ba, bueno, total. Ba, hor, iken gebela, bartzen zebela mikrua eta karaoke bat. Ez? Eta oso guai eguen, eta oso divertigarri xazan. Bai. Euskal kulturaren alde, gainera. Zuzinean mikrofonu hartzen. Egun hortan izan nintzen. Ulertu otzen zehose? Beti nizaten, Ulertu otzen zehose? Bai, klaro. Dano batera kantago ebelako. Bai, adibidez, ni euritan tabanin. Hori, favores, Aspaldi. Bueno, zenbat urte. Beitu, oin, aipatu duzula autobus... Lehenengo diskuan urban. Ez, baina, oin aipatu duzula autobuseko mikrofonua aldatu bihar dan, aldatu edo mejoro bihar dan beste zerbitzua da, eskematen hori zerbitzua da, autobuseko debus albiztiak. Bai. Ze da oso... Ze ospetsu izango da, eta de repente ja, ikustu zu, argi eta garbi dala, Ainhoa Arteta. Zer kultura, eta beti dia kontzertu bat Donostin Donostin o Bilbon o bai Iruburutan dia eta beti da vuelve Mikel Erentzun ta rollo olako jendia zenbat aldiz bueltau da eta gero anuntzio bai iguala dutxa ya beti daue zan bat jauziken dana bai movie maker egiteko bideo kalitatea larondalaro pixel eta horren inguruan baitea, beti da, pantailan distira zelarako potentia dan. Beti, anuntzioak, horre jartan anean, batez be, gabez edo ilun dagoenean, beti dauz potentzia maksimoan eta kontraste egin dago horre. Bai, debus otoño, ez? Beti nik horreatik, hori gaina gomendatzen daue, autobusetan eta eguzkileko etorrekon fateko, horreatik da. Bai, egisa da. Horretik da. Izpi ultramoreak saiesteko. Bai, eta gero, amarretik autobus baten, telebista horrek ez da funtzionaien da. Orduan, zelako celebrazio baten dia. Bai, baina horrek ebutu miluseko joku bat, ez? Inbiuzu asmau, hor tarteka marteka garketan dan hori zehalbizte te dan. Bai. Ze artista berri datorren kursalea. Carlos Latre izango da, ez? Horregote zara, ez da polazia. Bueno, adibidez, hori ez da euskal garraio publikoa, ez da? Claro, eta ze albiste agertu biharko zan adibidez. Esate batera. Vuelve Mañucorta al cursal. Vuelve Mañucorta al cursal. O Berri Txarra voltea. O Berri Txarra, adibidez. Ountza, se va de una vez por todas. Behingoa gaitxik. Ez. Se daiaz bosturte erretik. Ura bere bidean, ondio, mobi dagoe. A ver, ura bere bidean zer da? Zer da? A ver, mesedes. Ura bere bidean, darraiki, Txarraka. Zeitzu dian ere kamara, Josu. Bota esaldi hori, zatea gure zerrela. Bakoitza kamara bati begiratu, mesedes. Potxeta lotz, noizko. Ura bidean. Vale, ja, nahiko. Jare pakian. Da, martxoak aman eta ja urriko kontzertuak ja aspaldi
Bueno, noiz adibidez, nik usto ja, bai, otzaiak aberan ja nuntzia usiala. Urriko kontzertuak. Zer da hori? Ez que emuten dala kontzertu infinito bat, ez dala bukaketan. Bai. Hola. Jazta. Bai. Ura bere bidean, jazta, bere funtzioa bete du. Venga, a otra cosa. Eta gero baita, janbiula, askotan txikitan itezen esperimentu hori txoixua jangot gaur txokolatiakin onoziakin. Bale, oso ondo, baina azken batzuan tragau behar izaten ditugu musikari batzuk, ez diala asko eskonketan, edo ondo eskonketan, bertan ingura dagoen performantze horrekin. Amen. Jazta. Zu horretan ni hemen, ura bidean, Fuera. Amaitu da, akabo. Bueno, a ver, baina naizek erreglaik ema dauz arrera batzuk edo, tope goiaz, bai. Eta potxeta lotx bali madoia baita, tope goiaz. Bai, fango gara. Horren biteuta. Bai. Josu, potxeta lotx, ze autobus monta izango zen? Barrebusa 2.0. Bueno, barrebusa, baina izango benetako autobusak, adibidez, Birrich Porroxta de Marimo Touch, ze izango zen? Para volver a encender la pantalla pulse cualquier botón, excepto el botón de encendido. A ver, choin. Botoi bat, Ai. Plaza. Ya portua. Ese ya se ve. Ya está. Magia, txamagoa. Nik uste dut, Birrich Porroxta de Marimo Touch izango zela autobuses Goierri. Txarroi ja urte asko doia zenak eta funtzionekin daue. Baina, bueno, ja. Dekadentzian, bai. Bueno, hortxe. Eta potxeta lotx, Ibizar. Patxin eta potxin izango zen igual, autobuses David. Autobuses avanza, hueto. Ez, avanza izango zen txirri-mirri, publikoak izan dira. Junior o... Junior, bueno. Eta guria... Junior izango zen, txinako rollo patentiare, taxista honik bizikleta patentiare. Handia. Ez, hemen, bizikletan doiaz, eta gatzian... Hori. Zer? Eta potxeta lotx eta autobus izango zen, Eta potxeta lotx, izango zen... Avanza. Herribusa. Irribusa. Nik uste dut... Barrebusa. Ez, benetan. Irribusa. Benetan, ez da, lurralde bus esan du? Nik horre esango neke... Herribusa. Herribusa. Bai, Euskal Herribusa. Txikia, baina toki guztetera iristen dena. Wow. Eta beti ikutzi da bona. Ez esan, jota ondo geratu da. Ez, eta kikikoko tamoko izango zen autobuses La Unión. Hori izango zen, chaval. Eta alza, zein izango zen alza? Alza por... Ez, beitu, hau zela da rollo autobus oso merkia dana. Flixbus izango zen Pontx Payasoa. Flixbus da oso... Zer da hori? Chip. Low cost. Oso low cost. Ez. Baina, bueno, tope da bilena. Tope da bil? Bastante gustan dira. Nun dau, hori hemen badau. Autobusak? Ez, Flixbus hori. Arketan dira. Bai, badauz. Baina da hori oso low cost, oso autobus... Kutre. Bai, autobus mamoan. Esango dugu, bai. Bai, hori da, adibidez, guk hartzen gebenian egazkin bat, Lufthansakoa. Lufthansa uste bai. Lufthansa kasien da toke baina. Hori horregatik ez. Bai. Eta merkia da. Eta, akordainez, hartu gebela bat, badano batera, ikasbidaia holako zehose. Eta, aiau ginean... Aiau ginean, ez da gutxi. Dano txaloka, osea, ez ospatzen. Claro, hori da gauzetako bat. Autobusetan ez da sekula ospaketan adibidez, autobus asko batez be, ikastola da eskolatako eskursionetan, fan bihar zaien de autobuseruak, karretera, benetan, oso txarretatik, kurba askoikin, eta sekula ez da ospaketan autobusa ondo aiaitia. Arrazoiak otu. Osorik, Hemen ditxalo bat, autobusero. Autobus gidari daneri. Eta gero, tunelia sartzeza genian eta... Otene, isildu. Bukaera dator. Joder. Bueno, akabo horretik agarrota luziez momenta aipatu horretik izura 10 segundo, bizkor, promozioa diskuan agendiak, oin da zure momentua, zatik entzun dagoen diskuan, noiz aterako da, nune gongoan ikusgai, entzun gai... Zatik entzun bidan. Eta ze, hori da, ze batu gure izan duzuen, bildu gure izan duzuen diskorta. Venga, 10 segundo. Martxoak 5 urten zale lehenko bideoklipa. Bai. Martxoak 14 urte den da bigarrena. Bai. Eta martxoak 19 gure diskua. Bai. Roka jorraketan dau. Bai. Behan berzino danetan. Eta plataforma guztietan, salgai, entzungai, eta jente danandako. Eta jazta.
Josu, a Pase ver, fini. hau ez da Gernika da Zarramarra. Antzerakoa. Bueno, nazio gintza oso ondo. Kabroia. Bueno, akaboteko ja, lucidez moment eta kagarro moment. Bakitu zedian izura... Bai, ez da. Kagarro moment, bai, bakitzu. Kagarro momenta da, kagarro momenta da, dibidez, programako momentoik bajoneruen ez duzuna. Bueno, hemen, programa hau izan da, lurra jo dugu, izugarri. Eta gero lucidez da, goia jo dugu, izugarri. Bueno, aribidat, igual gu jarriku. Zorua eta lurra. Eza zorua eta zerua. Zein ingu? Venga, lehenengo eta behin, kagarro moment. Kagarro moment. Agua ereita puskarra bota. Ez komatik hasi potene zure kagarro momenta gaur. Baixu haber sobran dauen, hori bastante izan da. Baxua, orduan potenena. Baxua. Izura, zeuria? Ura bidean, zela da ura bidean? Ura bere bidean. Ez que astu inxaia. Nahi. Importaz da ingutxi? Ura bere bidean da, bai. Efectivamente. Osa, bea, kontzeptu bezala. Bai. Kontzertu o kontzeptu? Potene abila, Publiko, eta, bueno, betu, nire igual gaurko zure hitz jokuak, igual nire luzidez izango da. Zure kagarrua. Spoilerrek ezin, Nire kagarrua, ez da gize esan. Ez dakit. Nire kagarrua da honespetxekin gauza bat. Potxeta lotxe. Esan da, bai, zuk esazura jota ondo, eta zu beti utzi doiaz. Hori. Bueno, bai, josun kagarro momenta espetxeken potxeta lotxekiko autobusan, ez? Herribusan inguran ez not. Simbologia horren. Eta zure kagarro momenta, espetxek? Beste behin, osmosi hitza asmatua eta zentzu gabea, niri begirada, niri begirada jartzea. Nire proposamena da. Hori, danok kagarro hori esaten dunean, ja kentzeia Zarramarra. Bardura arte ja. Markagailuan dagoenian, Dana, gombiako barne, osmosia. Espetxek, oizukin behar duzu, lobi lanak. Hori da. Vale, banek desenpatu beharko do, daku baixua sobran, ura bere bidea, potxeta lotxe eta herribusen arteko simbologia horren kritika hori, eta osmosia. Ne ustez nik kagarro momenta izan da, baixua sobran dagoela esatia. Kagarro moment. Agua ereita puskarra bota. Ez que desenpatu dombia dizu. Eta gaina hori zuk atado zu. Plaxa. Hori aukarrena. Ez, nik esan dut ez dagoela sobran. Anik ataro. Kontu anik ataro dutela, ez? Bueno, a ver. Lucidez moment. Zorionak. Txo! Lucidez momentoin alderatzeko dugu, espeiek zure Lucidez momenta. Nik espero honen azken izatea bat errepikatuta guen bat esateko. Bueno, Josu. Abesti xainunean, gida, zela esan du? Bueno, gidari xana, abesti xainuna, kontu zibiltzeko. Autobuseko gidaria, kontu zibili, kontu zibili. Oso gana izan da polla izan da. Bai. Oso gana Josu, bueno, abestia, bizitza orokorrean zure Lucidez moment. Izura, zure Lucidez momenta. Ez, beti esateneko. Beti azkeneko. Desempatiak. Empataieko edo desempataieko. Ez pentsaieko. Gaizure, a ver. Ne ustez potxeta lotxen autobusa. Potxeta lotxen autobusan kontzeptu hori, ezta? Kontzeptua. Oso ona. Dik, espetek! Txirizo hori, ezta? Espetek! Jopotene, beti bezain fin. Zuria, espetek? Nea potxeta lotxea erruzuan arteko kontzeptua. Bueno, ordan ekistagot puntuarik munbiarrik. Niri... Txan. Potxeta lotxen, ezta? Empata hoien da. Lucidez moment. Zorionak. Txo. Bueno, hausi izan da gorko Zarramarra, bertso kooperatibo prekarioekin akabo horretik, izura gustora gonzara, ez bueltoko zinenetzien bueltoko. Kontralde. Eta hau gure artean komento behaku, taldekideon artean, baina dauz, Zarramarran dauz, bi gonbidatu mota bat, berriz etorreko zenak bitan pentsoek, eta bi, etzenak sekula bez bueltoko. Bai, hori hola. Nile lengua naiz. Zure lengua zera. Bueno, izura, eskerrik asko mene gotiatik. Placer bat. Egongo gara, adi, martxok emenetzi ez da urtaten da. Bai da. YouTubeen, Spotifyen, ze plataformatan ikusentzun gai? Spotifyen. Eta YouTubeen bebai. Perfecto. Eta bakutzu laizter bolon bat, edo... Bai, martxoko eta 3 disko aurkezpena oinateko gaztelekoan. Zerrera salgai. 10. Gabeko 10. Martxoko 23 gaztelekuan, ordan esan moduan. Eskerrik asko izura, hemen ona etortiatik. Markoko gainontzeko taldekideari kondu zibilik ikusten gaienian, ze igual susto materongo dozue, ez etortiatik. Ez meiek,
bertso kompetitibo prekario jokin hasi beharko gara gaur zu gandik. Zu jare eruaten izura. Ni azemana eskualo horrazte egiten. Bai. Izura nahi egiten da, nera ez, baina. Naiz irratian bertso kooperatibo prekarioa. Garraio publikoakin hasi gara. Berbetan Oso berde zauzi ezbetek. Eta etorri gara trenean orain talen. Eusko tren naiz pesa, alza edota, La Unión. Potxeta lot mikrobusian. Mikrobusian? Mikrobusian, ez, herribusian. Hau izan dela gure gaurko Zaharra-marra, kontroletan Xabi eta Maite datorren astian. Eskerrik asko, datorren aste arte. Agur!